Aurreko saioan esan da bezala, gaur Urretxindorrak taldearen munduko bideak kantuaren aitzikian aituko dira. Bere garaian hainbesteinoko arrakasta izan zuen kantua. Doinuaren egilea emakume belgikar bat zan. Eta gaur bere bizitza harrigarria kontatuko dizut. Asmatutako historio horietako bat dirudi, baina ez. Kontatuko dizun guztia benetakoa da. Esan dizut, doinuaren egilea emakumea zala, eta bai, Bruselasen jaio zen, 1923ko urri batean. Bere aita Henri Lucien okina zen. Eta aita baino ia 10 bat urte gaztegoko etxeko andre bat zen, neskato honen ama. Neskatoaren izena berriz, Jean-Paul Marie Deckers zen. Baina Janine Deckers bezala ezagutua izan da, eta guk aurrerantzean Janine bezala hitz egingo dugu beretaz. Neskatok ez zuen be aman maitasuna handik jaso. Eta askotan aurpegiratzen zion gaina amak nahi gabe sortutako aurra izan zela. Jakina guzti horrek ez zion batere lagundu bere autoestima indartzen. Eta gerora arazoak izango zituen alde hortatik. Aitekin behiz oso harreman ona zeuken. Eta aitek defenditzen zon aman krueltasunetik. Neskatok 7 urte zitula ordea, nazin inbasioa zala eta aitek familia utzi beharra izan zuen. Eta hori erresistentzian borrokatzea jun zen. Janinek gerrak suposatzen zuna jasan beharrez gain, bere aman tratu txar fisiko eta psikologiko sufritu beharrean izan zen. Aukera izan zuen bezain laister, denboralditako bestegiz balin bazan etxetik aldeiteko aitzeki bat bilatzen zuen. Eta zen, kristau taldeak antolatzen zituzten, nola esango nizugenik elkartzen batzuk edo, udan, asten bat pasatzea edola. Eta bertan, gitarra bat utzi zioten, eta hasieratik musikarako errestasuna eta doaia handia zitula erakutsi zuen. Iluntzetan bere kanpaldiko lagunak gusto egoten ziren bea entzuten. Urtero talde horietako kanpalditara juteko aukera izaten zuen eta hitzeki politia zan bere amangatik aldeiteko. Eta horietako baten bea baino 10 urte gaztego zan Annie Petcher ezagutu zuen. Eta berakin oso harreman estua egin zuen. Naiz eta ondoren bere arrastoa galduko zuen. Urretxindorrak taldeei buruz aigean ez, beraiek Urretxindorrak grabatu zituzten Iturrinon bertxok, Markesan alabanak ez da. Eta bere 3. estrofan dio, baina ez ziran lo egon amaren begiak. Kasu hontan, Janinen ama etzeon lo. Eta Janin kanpaldietatik etortzeako ezkontza bat antolatuta zuen. Eta hoize izan zen Janinentzako, erabaki berri bat hartu behartu zuen arrazoin nagusina. Eta erabaki zuen Dominikan institututon sartzea. Monja gai o nobizia bezala. Han bere gitarrakin alaitzen zituen beste monjak eta beraientzako oso pozgarria zen, beraiei kantak konposatzen zizkien, eta beraien misio lanetako oso baliotsua zen, Janinek konposatzen zituen kantuak izatea, eta berak jainkoa goraipatzeko eta hola egiten zituen kantuk. Kasualidadez, Philips diskografikako ordezkari batengana iritsi zen, oso ondo kantatu eta bere kantu propioak egiten zituen monja bat bazala, eta hau ezagutzera jun zen. Ordezkaria laister konturatu zen posibilitate handik zeudela. Eta disko bat grabatzeko proposamena egin zion. Janinek hasiera batean inungo intentzioik ez zuen, baina komunitateko monjak eta superiorak eta bultzatu zuen aurrea pauso hori emateko. Berak kastidad eta obedientzia eta pobrezia botoak eginak zitunez,
diskografikak Madre Superiorakin negoziatu zituen baldintzak. Handik hilabete batzutara Bruselaseko musika estudio baten grabaketak egin ziren. Janin oso alai eta irrifartsu zanez, izen artistiko bezala sourire pentsatu zuen, sonrisa edo irrifarrea izpa. Eta horrelaxe argitaratu zen lehen diskoa. Pentsatzen zuten, harrera ona izan zezakela. Baina inorketzon suposatzen 1973an Dominik kantua argitaratu zutenean gertatuko zena. Oso kantu alaia zen eta erantsegarria. Naiz eta gaurko ikuspuntutik agian sinplea irudituko zaigun. Baina jendearengan izugarrizko harrera izan zuen. Diskoa mundu osoan zabaldu zen eta milioika ale saldu zien. Zerrendetako lehen postua lortu zuen herrialde askotan, Kanadan, Australian, Zelanda Berriak, Estatu Batuak, Hego Ameriketan ere arrakasta ikaragarria izan zuen. 74an Dominik kantuak Grammy saria lortu zuen. Eta denboraldi baten Elvis Presleyren gainetik egon zen zerrendatan. Hor bazan, garai hartan Estatu Batuetan, telebistako saio arrakastatsu bat. Saio hartako aurkezleak, Ed Sullivan deitzen zen, honek elkarrizketa bat egitea proposatu zion. Bera Estatu Batuetara eramango zula, eta monjak esan zuen ez zijola inora. Eta telebistako ekipo osoa hartu eta Estatu Batuetatik Belgikako konbentura leku aldatu zen. Eta bertan grabatzeko eta 74ko urtarrilean bota zuen bertan grabatutako programa hori ez, Estatu Batuetako telebistan. Bitxikeri modua esango dizut, programa berean, baino justu hilabete bat behan dugu, Liverpooleko The Beatles izeneko kuadrilla bat elkarrizketatu zitula Sullivan jaunak. Hortik pentsau, zenbaterainokoa zan Janinen fama. Ospearekin arazoak ere sortzen hasi ziren. Jendeak beti alai eta irrifartsu ikusi nahi zuenez, aurrerantzean ez zien utziko ez triste edo deprimituta egoten. Janinek beak egiten zituen bere doinuak eta letrak ere bai. Baino letra hoiek superiorak onartu behar zituen. Eta, klaro, triste zegonen egiten zituen letrak ez zitzaion gehiegi gustauko superiorari eta kendu egiten zizkion hoiek. Eta ez zion uzten ez da, esaten zion beti jendearen aurrean, beti irrifartsu eta pozik egon behartzala, ez pixkat agindu hori ematen zian. Lovainako unibertsitatean lehenago erdizka utzitako ikasketak jarraitzea erabakizun Janinek. Ani Petxerrekin berrelkartu zanan kasualidadez berriro. Gogoratzen zea, nola esan dizuten beha, baino 10 urte gazteago zen neska hura, berakin berriz harremana bere eskurratu zuen, eta berakin oso gustua sentitzen zen, eta geozta denbora gehiago elkarri eskaintzen zioten. Janin bere bokazioa zalantzan jartzen hasi zen. Superiorakin ere geozta eztabaida gehiago zituen. 76an, ordu arteko bere bizitzan oinarritutako pelikula bat egin zen. Baina pelikula hori behari inungo oniritzirik eskatu gabe egin zen. Eta Janinek ekonomikoki ere sentimoik ez zuen ikusi pelikula hori argitaratu zanean. Irudi eskubideak ere diskografikaren eskubai zeuden. Urte berean nazkauta konbentua uztea eta bere bidea jarraitzea erabakizun. Disko berri bat grabatzen saiatu zenen ordea konturatu zen bere ezizenagatik ezagutua zela. Eta ezizen horren eskubideak ere diskografika etxeak zitula. 77an onartu berria zen pilula antisorgailuaren aldeko kantu bat grabatu zuen. Aintza jainkoari pilularen gatik. Kantuak nahasmena sortu bazun ere,
diskoak saltzea ezinezkoa egin zitzaion. Jendeak lehengo ez izenarekin ezagutzen zuelako. Ani Petxer eta biak elkarrekin bizitzen jarri zien alokatutako apartamentu baten. Bikotearen egoera ekonomikoa larria zen, eta Janinek konbentura jutea pentsatu zuen. Dominik kantuaren irabazien zati bat eskatzea. Naiz eta bere monjakide izandakok nahiko eskandalizatuta zeuden Janinen bizitzarekin, bakizu, beste emakume batekin bizitzan, eta pilularen aldeko kantua egin zuen, eta, hala eta guztiz, 5.000 franko belga eman zioten. Baino, baldintza batekin. Kristautasunaren aurkako kanturi behintzat ez egitearen truke. Diru horrekin, aur autistantzako eskola bat irikizun bikotek. Dozen erdi bat urte, lasai xamar bizitzeko aukera izan bazuten ere, 1974an berriro laino ilunez estalizan beraien bizitza. Belgikako Ogasun Ministerioak 80.000 franko estatuari zortzizkiola bere abeslari garaian lortutako irabazien zerga modura adierazizian. Auzia urtetan luzatu zen. Janinek bere abestienengatik ez zuela txamponik jaso. Pobrezia botoak eginak zitula eta komentuak jasotzen zitula diru horiek argudiatzen zuen. Eta gainea, bazekila diru horrekin Kongon eta beste lurralde batzutan karitatezko obrak egin ziela. Baina agiririk etzeoenez, paperik gabe etzeon frogatzeik. Azkenen epaiketa galdu ondoren autismo eskola enbargatu egin zioten. Eta hori ikaragarrizko golpea izan zen bikotearentzako. Biak saiatu ziren ahalik eta bide egokienetik aurrea jarraitzen, baina bide guztik itxita zeudela ikusten zuten. 85 martxon, bikotea etxebizitza utzi beharrean izan zen, alokairua ordaintzeko zailtasuna zituztela da. Gau hartan bertan irtenbidei gabe ikusten zien eta barbituriko mordo bat alkoholakin nahastuta hartu eta biak oheratu ziren. Eta burrungo egunean horrelaxe aurkitu zituzten. Biak ohean esku emanda. Ohar bat idatzita utzi zuten. Beraien fedea ez zutela ukatzen eta elkarrekin lurperatzea eskatzen zutela. Ezaki jakingo dezun, baina bere buruz beste egiten zutenak mendeetan Elizarentzat kondenatuak baziran ere, Vatikanoko bigarren kontzilioaren ondoren gauzak asko berritu zian eta denbora berriak zirenez, beraiek nahi bezala izan zen. Belgikako Uabre herriko hilerrian dago erakusten dizudan hilobia. Herri hau Belgikako komunitate frantsesean dago. Histori triste eta gogor honi beste atal bat falta zitzaion oraindik. Belgikako egile eta musikon eskubideen elkarteak, bikoteak ezer jakin gabe, diru bilketa bat martxan jarria zuen. Berai laguntzeko asmoz, eta aurreikuspen guztia gaindituz, 570.000 franko bilduak zituzten bikotea hiltzan egunerako. Diru horrekin, Ogasunarekin zituzten arazoak konponduko ziren, autismo eskola berrio martxan jarriko zen, eta bikotearen arazo ekonomiko guztiak gaindituko ziren, baina ez zen posible izan. Holako historie kontatu ondoren ahaztuko ginen Janine Deckersen Dominik kantuan oinarrituta zeola Urretxindorrak taldearen munduko bideak. Halaxe zen, kantua berez Dominikon fundatzaileei egina zegoen.
eta jainkoarengana iristeko bide desberdinei buruz hitz egiten zuen. Aurreko saioan esan dizun bezala, garai hartan kanpotik etortzen ziren doinuk euskaratzez gain letrak ere literalki itzultzen zituzten. Horregatik munduko bideak izenburua. Jainkoarengana iristeko bide desberdinak zielako. Bueno, gaurko neuken guztie kontatu dizut, eta ondo bat aterkizu, hurrengo saio arte, eta ondo izan bitarte.